Kati bere 3 alabekin joan da bestara, eta plazerra izan da bigarren belaunaldiko euskaldun batekin eskoraz solas egitea. Bakersfielden gaude eta Bakersfielden iturriria haunetz, ez, Kati? Bai, bizketzu gara 15 lenguzu eta torri ziren handik bortza nahi iturriria eta nire aite zen zarrena eta gero bere anai lauak torri ziren eta batugu familia handi hemen. Gainera zuek oraindik ere, familia benpin segitzen du, ez? Artzain bezala edo gutxienez nagusi izanta ere, ez? Bai, nire hiru osaba gelditzen direnak hemen biziek segitzen dute ardiekin. Eta zuek hemen bestan gozatzen duzu, ongi pasatzen duzu, Kati? Bai, oso ongi, nola ez? Ze bizi du euskal, euskal jendiak hemen, juntetzen zate baduzu harreman ona? Bai, juntetzen gara haunitz hemen Basko Kluben, juntetzen gara haunitz. Nola funtzionatzen du? Basko Klub, ala deitzen diozu zuek? Bai. Funtzionatzen da, badugu presidentia, da lenguzu neria, gero badugu vicepresidentia ere bai, eta gero sekretaria eta dena, eta gero denak badire hainbertze laguntzelia, eta dena da voluntarioak, tortzen dire lanitera, eta iten dugu besta, hau de gure besta hundiena. Gero urtean iten dugu hainbertze besta, itzen dire pilotan, itzen dire dantzan, musian, hola. Orde, mantentzen duzuen horabait Euskal Herria zuen bihotzian, ez? Bai, ongi gure bihotzian. Zuek bigarren generazioa zarete, aitak eta etorriak, zuek Amerikar sentitzen zate, Euskaldunak nola, Kati? Neri galditen dute zu zer zara, tenik erten dute Euskalduna. Zuk eskuaraz etxean ikasi duzu? Bai, lemizko hitzez ginuen guk eskera eta gero ingles eskolara gante ikesi ginuen, ni naiz batut bia nahi eta nera nahi zarrena gantzelaik eskolara ezakien jauz ere ingles. Eta orduen ikesi zuen eta guri erakutsi zakun eta gero erdara ere ikesi dugu aratgan eta... Orduan polite da, ez? Bigarren generazioa zate, baina euskara baduzu zuen ama hizkuntza bezala, ez? Bai, egia da. Aizu, eta gaurko besta hontan ikusi ditugu dantzariak, hemengo dantzarien horri biltzen da erakusten? Badire, nazki dire lau edo bortz neska, eta erakusten debe dantzan. Beti aldatzen da, nire izen naiz ikastelia, dantzariena, eta orai, badire erten datzutena bezala, lau neska badamutiko bat ere bai, hemen sortuek denak. Eta gaur hemen ikusten dugu hainbertze mai, niri burutara tortzen zai bastan darren biltzarra, halako itxura du, Ja, egia da, ez da bastan darren biltzarra hain polita, baino bai, nire bai, dena maiak eta bazkarie eta... Bueno, Kati, probestu behar dugu, Euskal Herrira mezu bat bidaltzeko, nahi baduzu, gure kamera horretarako prest duzu. Kaixo, famili guziari. Fite arte.